kanela, kalabaza eta gatxak. Kanela. Kanela usaina dator sukaldetik. Eta aitzitxa Antonio datorkit burura. Aitzitxa Antonio eta mama Teresa Gaztiak zirela Andaluziatik ona etorri ziren bizitzera. Tren luze baten egin zuten bidaia. Eta maleta bat eta euren herriko zenbait ohitura ekarri zituzten eurekin. Horietako bat, kanela usaina duen postre goxua. Nire amaren aitzitxa izan arren, nik ere deitzen diot aitzitxa Antonio. Deitzen nion hobeto esan da. Duela lau urte hil zen aitzitxa Antonio. Amak esan zidan, Andaluziatik ekarri zuen trena, baino luzeagoa izan zuela bizitza. Eta bere gorputza oso nekatuta zegoela jada. Aitzitxa Antonio hori agur esatera joan ginen egunean, ez nuen ondo ulertu nora zihoan, ez da noiz bueltatuko zen ere. Orain ulertu dut, ez dudala berriz ikusiko. Nora joan den? Hori oraindik ez dut ulertu. Amak esaten du aitzitxa Antonio piper landares eta melokoto jondos betetako zelai luze batean imaginatzen duela. Nik sofa txiki batean imaginatzen dut. Berari hainbeste gustatzen zitzaizkion indio eta bakeroen liburuak irakurtzen. Amama Teresaren burua nahaztuta dabil azken aldian, baina tarteka aitzitxa Antoniorekin akordatzen da. Eta triste jartzen da, oso triste. Eta besteok isilik eta geldi geratzen gara. Oroitzapena buruti joateko zain, zer esan eta zer egin jakin gabe. Bere aurrean, ez omen da komeni aitzitxa Antonio aipatzea, berarekin ez akordatzeko. Triste ez jartzeko, hori bai dela tristea. Ni ere akordatzen ez aitzitxa Antoniorekin, batzuetan ametxetan ere agertzen zait. Baina nolakoa zen ahazten ari zait. Sudur handia ala txikia zuen, begiak, grisak ala urdinak zituen. Kalabaza. Udazkena da, eta herriko dendak kalabazaz eta armiarmazarez apaindu dituzte. Hildako ez gogoratzeko garaia ospatzen dela esan digun Maiderrek, musikako irakasleak. June kontatu digu, bere birraitzitzak kontatu diola, txikia zenean ohitura zela kalabazak ustu, aho, begi, sudur zuloak egin, barruan kandela bat sartu eta toki ilunetan jartzea, jendeari beldurtzeko. Behin, erreka ondoan bizi zen okinaren etxeko atarian jarri omen zuten kalabaza bat Juneren birraitzitzak eta bere lagunek. Eta goizaldean, ogia gitera jaiki zenean, hartu zuen sustoarekin estropetzu egin, errekara jauzi eta esan omen zuen, ene, nire gibelak eman da bueltia. Amorruaren amorruz, ogirik ez egitea erabaki zuen okinak, eta egun hartarako ogirik gabe lagazituen herritarrak. Maiderrek esan digu Euskal Herrian aspaldiko ohitura dela kalabazena. Hildakoen arimei bidea argitzeko jartzen zituztela. Patrick, ingeleseko irakaslea, irlandarra da, eta han hildakoak oroitzeko Samhain festa ospatzen dutela kontatu dugu. Sua piztu eta mozorratu egiten dira jai horretan. Albaren aitona monak mexikarra dira, eta hildakoen arimak etxera bueltatzen direla ospatzen dute. Hildakoei euren jateko gogokoenarekin, lorekin eta argazkiekin apaindutako altare bat egiten dietela azaldu dugu albak. Ura ere jartzen diete, hildakoen arimek bidaia luzea egiten dutela eta etxera hueltan egarri izaten ei dira. Anasen lenguzuak Marokon bizi dira, eta han Bouchelod festa ospatzen dute.
eguna kantuan eta dantzan ospatzen dutela kontatu diete lenguzuek. Eta kalean ikuskizun mordoa ere egoten omen da. Hildakoak oroitzeko ospakizun dena gustatu zaizkit. Nik ere nahi dut nirea. Eskolatik etxera bidean loreak batu ditut. Urez bete dut kantinplora. Ganbaratik argazki markoak eta arropa zarrak hartu ditut. Eta amaren gara joan naiz. Gatxak. Kanela usaina duen postre goxoa dira gatxak. Aitxitxa Antoniok eta amama Teresak Andaluziatik ekarri zuten errezeta. Amama Teresaren eskuak lan egiteaz nekatu zirenean, berak agindua eman eta Aitxitxa Antoniok agindua beteta egiten zituzten gatxak. Ama, egingo alditugu gatxak. Aitxitxa Antoniok eta amama Teresak egiten zuten bezela. Zuk agindua eman eta nik beteko dut. Eta amari, Aitxitxa Antonio eta amama Teresa Andaluziatik ekarritako trena, baino luzeagoa den irribarrea marrastu zaio ahoan. Familia maskaldu dugu eta amak eta biok egindako gatxak janditugu postretan. Amama Teresari arpegi aldatu zaio gatxak mailan ikusi dituenean, baita buru argitu ere. Gatxak probatu ditu eta esan du. Urte batean gatxak jan gabe geratu ginen, Aitxitxak kanelaren ordez piperbeltza bota ziolako. Aitxitxa Antonio eta bera Andaluziatik ekarri zituen trena bueltan hartu duela dirudi. Euren herriko kontuak kontatzen hasi zaigu. Aitxitxa Antoniorenak eta bereak. Eta guk adi-adi entzun diogu. Eta dantza egiten zutela kontatu duenean, dantza egin dugu guk ere. Eta abestu egiten zutela kontatu digunean, elkarrekin abestu dugu. Negar ere egin du amama Teresak. Eta nik ere bai. Eta bezarkada estu bat eman diogu alkarri. Akordatu naiz, Aitxitxa Antonioren sudur luzearekin eta begi grisekin. Eta nola egiten zuen magia bere eskuekin nire belarri atzetik txampo bat ateratzeko. Eta zenba gustatzen zitzaizkion piperminak. Eta Aitxitxa Antonioren eta amama Teresaren etxean beti egoten zela kanela usaina. Amari esan diot, hemendik aurrera gure hildakoak horrela gogoratu nahi ditudala.